Araban, 2023an, egitasmo berri bat hasi genuen, lukuak izenekoa. Esparrua, nagusia, lanabeza, lanabez, eta horretan, bai ikusi genuela nolabaiteko gabezia bat, ezta? Lehenengo sektoreak eskaintzen dituen hainbat zerbitzu oraindik ere, tratatu gabe edo landu gabe zeudela. Eta horretarako sortu genuen lukuak. Lehenengo sektorearekin erlazioa zeukaten hainbat eta hainbat zerbitzu eta hainbat ekoizpen, hoiei guztiei arreta berezia ezartzea. Gurean, Arabar Errioxak, ardo marabillosoak eta oso onak eskaintzen ditu, baina espaldin badaukagu inor hoiek tratatu, hoiek zerbitzatu egiten dituztenak, ez doa zinora. Nolabaiteko balio erantzia galtzen dute. Euskararekin berdin gertatzen da. Horrexegatik hain da garrantzitsua, lukuaken euskara eta zerbitzu ona eskaintzea. Horretarako prezioki oso estimatua da, dan heziketak benek sektoreari keinu egitea, batik bat zerbitzuen bitartez eta nola ez gure ostalaritzaren bitartez. Orokorki izango nuke 15 lankide gaudela, gutako 6 euskalduna gara, euskaraz hitz egiten dugu gure artean. Euskararekin lortzen duguna da gure harremanak pixkat finkotu, pixkat ornitu, euskara kontsideratzen dugulako zerbait gurea da. Euskaldun bezero asko ditugu, eta euskalduna etortzen direnean eta euskaraz egiten dutenean, guk saiatzen gara ere euskaraz erantzuten. Esaten ari ginen bezala euskara oso garrantzitsua dela guretzako, gaudelako, Euskal Herrian gaudelako, baino hizkuntzak berez dira derrigorrezkoak. Eta gure lanean harremanak dira denak, harremanak eta informazioa bi aldetatik, gure bezaroaren aldetik eta gure aldetik bezaroaren gana, ez? Orduan, beti aurkitu behar dugu hizkuntza bat aproposa gure bezaroak komodoen sentitzeko. Askotan euskaraz hitz egin nahi baldin badute, horrela egingo dugu. Eta esan dudan bezala, gutako 3 hemen jantokian lan egiten dugunak euskalduna gara. Eta orduan, baldin badakigu gure bezero batek euskaraz hitz egin nahi duela edo hitz egiten duela normalean, gure aldaketak egiten ditugu, gure rangoa esaten den bezala, rangoak fleksibleak egiten ditugu. Askotan ere, gutako norbaitek frantsesa hitz egiten du, eta bezero frantsesa datozenean edo ingelesak, gure artean konpontzen gara. Fleksible da hori izan behar dugu. Orain dela 2 urte, hasi nintzen Gamarrako sukaldaritza eskolan, sukaldaritza eta gastronomia ikasten, euskaraz. Zorionez, niretzako, hasi nintzenean, sukaldaritza euskaraz, nire euskara ala onla zen, egia esan da. Eta 2 urte igaro ditut euskara ikasten, sukaldaritza arloan, eta oso pozik nago orain. Euskara asko ikasi dut, egia esan da, orain B2 tituloa badaukat euskararena, eta hori da, inda berriz, egunero, euskara ikasten, sukaldaritza arloan, baina oso pozik. Eta gainera dualarekin, orain lan ederra daukat, hemen, Oianume Sagardotegian, nik hemen egin dut duala, eta zalantzarik gabe nire gomendazioa izango litzateke duala egiten baldin baduzue euskaraz egitea. Nik hasi nintzenean nire euskara zen oso traketsa egia esan da, baina ikasketak horretarako dira, ikasteko. Eta etorri nintzen eta esanen, nik euskaraz egin gauko dut. Eta egunero lantalan nire euskararekin, nire lankideekin, pizkanaka, asko hobeto egin dut, eta gainera hizkuntza geldetik, hizkuntza bat, badaukazu eta gero gehiago ikasi egin dezakezu beste arlo batzuetan euskaraz baita, eta hori beste lanpostuetan segure puntu bat zure favoraz izango da. Ointxe bertan, sukaldaritzako goi maila ikasten dago, baina lehen urtean erdi mailan egon nintzen. Aurten otsailean 3 aste egon nintzen Debost jatetxean. Ni etxean euskaraz hitz egin dut beti, gaztelaniaz ere badakit eta ingelesa pixka. Balioa dauka, eta gero eta hizkuntza gehiagoak izkizu asko hobeto eta errazagoa izango zaizu lan mundura ateratzea.
Oso gustura sentitu naiz. Euskara nire ama hizkuntza da, orduan, pues, norbaitekin euskaraz hitz egitea laguntzen du. Eta ez dakit, gustatu zait. Euskaraz, egin nuen hori bilingüe zela, eta ia dena, igual asignatura bat kenduta dena euskaraz. Praktiketan, nik ez nuen euskaraz egin, ze justokiak ez egiten euskaraz, baina egia da, gero bezerekin eta etortzen zenean euskaraz hitz egitera, ni beraiekin euskaraz hitz egiten nuen, eta oso ondo. Lan munduan, nire azken lanean, herri batean zegoen lan hau eta bertan euskarazko hitz egiten zen, eta kontuan hartu zuten euskara jakitea, eta gradua erdi maila euskaraz egitea izatea. Ondo dakit euskara eta erdera, eta gero pizkatxo bat ingelesa. Hemen egon da, ikasi dut euskaraz, pentsatzen dudalako euskaraz egitea azkenan lan munduan bide gehiago irikiko dizkidalako. Orain esan dudan bezala, azkenengo lanean, herri batean zegoenez eta bertan euskarazko egiten zenez, euskara azkenan kontuan hartu zen, hartu zidaten horregatik. Baizeroekin eta gero gainera, ez dela normala ez denez, baizera etortzen denean eta zuk euskaraz hitzetzen badiozu, dela hori hartzen du kontuan eta gero bueltatzen da zerbitzu ona izan duelako. Euskara jakinda, esaten diot, apuntatzeko goi mailako ziklo euskara bat egitea, ze ez da berarentzako esfortzu bat eta gero lan munduan normalean kontuan hartzen da. Zuen ikastetxean ikasleek euskaraz ikasi badute, zikloa bukatzean eman euskaraz ziurtagiriak. B1 ziurtagiria dagokie, erdi mailako zikloaren erdia euskaraz eginda. B2 ziurtagiria dagokie, goi mailako zikloaren erdia euskaraz eginda. Lanbide heziketa duala euskaraz ziurtagiria dagokie, lanbide heziketa dual orokorrean edo intentsiboan instruktore euskalduna izan badu ikaslea. Euskaraz ziurtagiriak nola eskuratu jakin nahi baduzue, joan zaitezte lhdualaeuskaraz.eus web atarira, ikastetxea naiz atalega, eta bertan 3 bideo dituzue argibideekin.